Sei hilabete igaro dira zazpi gazte Altsasuar kartzelatu zituztenetik terrorismo delitua egotzita. 2016ko urriaren 15ean, Altsasuko taberna baten kanpoaldean izandako gertakaringatik, Carmen Lamela, Espainiako Auzitegi Nazionaleko magistratuak, gazteak espetxeratzea agindu zuen. Gaur-gaurkoz, 3 gazteik jarraitzen dute espetxean, Madrilen, Soto del Realen, Adur Ramirez de Alda, Jokin Unamuno eta Oian Arnaz. Auziak gazten etorkizuna eten du, eta ezinbestean, haien eta ingurukoen egunerokotasuna goitik bera baldintzatu du. Herriare minduta dago, baina hasierako unetik batu egin da, eta lan handia egin du egoerari aurre egiteko. Herria oso gaizki, oso larri bizi du guzti hau. Azkenean espetxeratzeak, atxilotzeak, isunak, beldurra, herriaren okupazio militarra, ikaragarria izan zena. Orduan oso zaila izan zen lehenengo egunetan horri aurre egin. Baina gutxinaka joan ginen antolatzen, asanblea bat sortu genuen, guztion artean, bakoitzak bere ideiarekin eta bere ideologiarekin guztion artean honi aurre egiteko eta muntai honekin bukatzeko. Egia zen, herria entzat sekulako kolpea izan zen, sekulako zaplastekoa, ez? Azkenean, herriko gazteak eta horrelako historia batekin, bai terrorismotzat hartzea eta bai Iruñatik Madrilera eramatea epaiketa, sekulako zartakoa izan zen, ez? Orduan, oso minduta agertu zen herria eta hori pixkat antolatzeko, unek esan duen moduan, hortxe ibili ginen pluraltasun horren bila, zate azkenean erasoa herri guztiari, herriaren pluraltasunari eman zitzaion ere bai, eta pixka plataforma hori egituratzen saiatu ginen lehendabiziko momentu horietan, eta gurasoei ere bai, gure laguntza, herriaren laguntza eskaintzen, eta indar guzti horiek antolatzen, biltzen eta martxan jartzen, ez? Asanblada bat antolatu zen lehenengo astean, eta asanblada horrek hainbat taldetan banatu egin zuen bere lana, ekonomia, komunikazioa, elkartasuna, bidaiak, familiarrekin erlazioa, eremu guztiak ukitu genitun, gure asanblea sendo bat izateko. Hainbat dinamika eraman ziren aurrean, manifestazioak, hitzaldi bira bat eman zen, kazeroladak, kontzentrazioak egin ziren lehenengo hilabete terdian, egunero, udalaren aurrean, eta abenduaren bukaeratik aurrera, bakarrik ostiraletan, 7tan, eta horren arte segitzi dute kontzentrazio horiek. Herri bezala azkenean erantzuna hasierako momentutan, hortxe zegoen plataforma, hortxe zegoen gurasoen taldea, eta lehendabiziko erantzun gisa nik hortxe irudikatzen dut beti manifestazioa, ez? Pluraltasun, indar guzti hori bertan batu zen, eta hori sekulako erantzuna izan zen, pixkan mezu hori zabaltzeko, ez? Hortxe zegoela Altsasu, ez zegoela batere ados horrelako montajeekin eta horrelako egoerekin, eta hortik aurrera manifestazioak bezalaxe beste ekintza asko suertatu ziren, baina hasiera horretan plataforma sortzea, pixka gurasoen taldea sortzea, indarrak antolatzea, eta pluraltasun horretik pixka Euskal Herriari eta nazioarteari pixka begiratuta ere bai, gauzak antolatzen hastea.